importantea dela pentsatzen dugu gure laguntza ematea. Guk ere egoera berdinean egon ginen orain direla 8 urte, eta oso garrantzitsua izan zen guretzako herriak eman zigun laguntza eta batu genuen dirua. Animatzen dugu herritarroi babiesa adierazten jarraitzera eta salmentan dauden boletoak eros dezaten eta mobilizazio guztietan parte har dezaten. Tubosen hasi ziren bi langile dirua batzen, elkartasun kutxa bat sortzeko eta gero hemen ekartzeko, eta pixkanaka langile gehiago hasi ziren bolondrez moduan dirua hartzen, eta azkenean 5.000 eta piko euro izan dugu kutxan, eta hori, etorri gara hemen ustera. Sartu gara hemen piketean, eta ezin izan dugu sinetsi nolako harrera izan dute hemen. Agian diru horrekin ezin izango dugu familien arazoak asetzeko, baina importantena uste dugu hori, elkartasuna adieraztea izan dela hori, etortzea eta beraiekin egotea. Honekin adierazi nahi dugu da zein importantea den zer garela, langileak garela guztiok, eta zein importantea den elkartasuna adieraztea behin eta berriro.